a Pamutillac. Hori da. Bago. Bikain irukote. Ze moduz, ondo? Bai. Ondo tera da, ez da? Bai. Eta ikusi dut abestia hasieratik bukaerara buruz, zenekitela. Ze, ja, hona etorri baino lehen, ja, bazen ekiten abestia edo berria zan zuentago? Baken, abestia esagutzen zenuten edo... Bai. Bai, orduan errastasunak izan dituzue letra ikasteko, ez da? Bai. Bai, bueno, ba, txalo bero bat aientzako. Osando! Yes.